Aipatu dizuet albistegiaren atarian, gaur gertutik ezagutu nahi dugu zientzian egon badagoen emakumeen eta gizonen arteko bereizkeria. Ikasle kopuruan nahiko orekatuta egon arren gutxi dira, zuzendaritza eta goi postuetara iristen diren emakume zientzialariak. Batik bat, euren karrera egonkortzeko momentuan iristen dira arazoak eta emakume asko bidean gelditzen da. Doktoretzen gehienak emakumeak gara, baina gero benetan postuetan edo bizibilitatea daukaten postuetan gehiengoa gizonak dira. Nagusiak dira eramaten duten izena eta gizonak izan dira guztiak. Emakumeak zeurenik ez dute referenterik zientzia barruan. Datuek argi ageri dute desoreka hori. Ikerketan diardutenen artean 95% dira emakumeak eta katederen 80% gizonezkoenak dira. Gauza bera gertatzen da ikerketa lantaldeen zuzendaritzetan, 10-7 gizonak baitira nagusi. Si tomo el complementario de F, que es G. Matematikaria eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. El uno, que es el otro abierto que hay. Marta Macho berdintasunaren defendatzaile sutsua da. Batez ere emakume zientzialarien lana aldarrikatzen du. En matemáticas... Matematiketan nahiko orekatuta dago. Arazoa da, lan merkatuan edo ikerketan hasten direnean emakumeen kopurua biziki gutxitzen dela. El número desciende radicalmente. Ikerketa ikasketak oso lehiakorrak dira. Gehienek atzerrira joan bartute eta gutxitan dauka ordutegi finkorik. Amatasuna ostopotzat hartzen da, ez ordea aitatasuna. Pur bat batzuetan pentsatzen dozula, ez, zergaitik suposatzen da nik erabaki behar dudala, ez, familia edo postuaren artean, eta ez dakit gizonek galdera hori benetan egiten dioten bere buruari noiz baiten. Aitatasuna bai baduzu buruan, baina honek izan dezakeen inpaktua zure karreran nik egia esan ez dute reflexio hori egin. Bereizkeria aina nabarmena, non medikuntzan adibidez, entxegu kliniko gehienak animalia arrekin eta gizonekin egiten diren. Bueno, las consecuencias, por ejemplo, es que... Ondorioteriko bat da, merkatutik kanporatzen diren 10 botiketatik 8 emakumeik kalte egiten dietela. Lo son por efectos adversos en las mujeres. Iker Baskek eginiko txosten baten arabera, soilik ikerlarien 95% dira emakumeak, eta eraberean katedren 80% gizonezkoenak dira. Doktoretza ikasleen artean emakumezkoak gehiengoak dira, baina ikerkuntzan aurrera egin ahala euren pisua gutxituz doa. Zientzian dagoen kristalezko sabaia zaila da apurtzen. Ikerketa talen buruak adibidez, 10-7 dira gizonak. Bale, ba, gero maitzak dituzunean, presentazio bat egin. Estibaliz, Madrilen, Inglaterran, Alemanian eta Estatu Batuetan ibili ondoren, etxera bueltatu da bere lantalde propioa osatzeko. Nire nagusi guztiak gizonak izan dira. Beti izan ditu gizonak bere gainetik, orain ordea berak zuzendu nahi du ikerketa taldea. Ba, atera dezakezu zelulak. Alare badaki, bidean emakume zientzialari askok amore mandutela. Zientzilarien lasterketa oso luzea da. Ikusten ez badugu gero nagusia izatera alduko galela. Ziurtatu alezin badugu, nahiago dugu agian beste aukera aurkitzea. Goikarguetara iristen diren emakumeak erreferente izan daitezke ondorengoentzat. Izan ere, zientzian erreferenteak falta dira. Historian gizonezko izenak baitira nagusi. Lo que no se nombra no existe. Izenik ez duenak ez du izanik, eta zientzia egin duten hainbeste emakumeren izena eta aurpegi erakusteko gaudegu. Marta Matxok Mujeres Konzientzia weborrian biltzen ditu emakume zientzialarien ekarpenak eta lan honengatik jaso du emakunde saria.